dute ni hemen bizi ba naiz hizkuntzagatik dela, ezta? Uste dute nintzatekeela naiz lurralde hobeagorik ez dan, Iparragirrek oso ondo esan zuen, hori niretako da nik lantzen dudan tresna, ez da? Nik lantzen dudan materialea, eskultorea banintz, hori izango litzateke, hau da, niretako naiz musikari kubatarrekin berben soinuak eta kantuerak eta euskalkiak eta gehientsu gustatzen zaidan gauzetako bada. Eta ez dezaket besterik esan, norberak modu batea bizi behar du hau dena, ez daiteke hori egin lege bat bezala, denontzako, baina nire kasuan hola da, eta oro har esango nuke hizkuntza guztiak, ez naizola esate dago niretzako nire mutikotan asko bezala frantsesez ikasitakoa naiz eskolan, eta musikagatik hasi nintzen ingelesez da, niretzako kantuengatik hasi nintzen ingelesez. Gerora horrek izugarrizko bidia eman dit, hainbat disko egin ditut musikari amerikarrekin, eta